Zure bilbide politikoen eragin egin dau, etxien jaso dozunak edo abadinon jaso dozunak alertetik? Euko da ben. Bai, umetatik dukiot nahi hori, jakitzeko gogo hori, hau zergaitik, hau beste zergaitik, hau tal, beti dukiot. Baina, inork ez duzta behartu, berezko gauza da. Eta gero, entzuten dutzesun nien, tamaleson ja, ez die bizi. Baina ni txikitxoen nintzen nien, eta eurek zeran esatak izan gauzak, eta salako, beti, alegintzen zien gainera gorroto barik. Beti ez, hori pasau da tal, baina, beti, gorroto ez, kendu. Horrek ez dozku inora eramaten, gorrotorik ez. Eta pentsau, eurek bizia bizena eta gero, eta sufridu agiena eta sufridu eta gero, beti, gorrotorik ez. Eta ni horrega zeratzen naz. Eta azkenien, persona moduen, herri moduen, aurrera iteko, bizikalidea hobetzeko, lasaido bizitzeko, balore behar diezen ganora asko, eta beti kritika, konstruktiboa beti, eitekue, eta probetakue, eta hau zehaitik ez. Eta engu, zehaitik ez dugu ingo. Eta beti, ideala beti hori zen da, eta beti nora pentsetan dagoena defendidu. Beti errespetuz, indarkeria barik eta gorroto barik. Eta bestiek, beste modu baten pentsetan badu, entzun eta errespetau, eta listo, beti gorroto eta indarkeria barik. Hori da, gure referentea hori da.